Ez dago inor sartuta, ez? Mikrofonoa ez daki kontzuten da. Jun beste gelara non horreta ipini YouTubeen hori, ez. Vale, sartu. Bertson. Hori zen, ez? A ver, Alderantzi. Venga, No, eski datzita. a ver, ez, bai hori egingo duguna. Hankaz gora, bai, eta nola zen. Hankaz gora, buruz, behera. Vale, bueno, ya. Bueno, igual. Erabilita dagoeneko. Imposible, ez? Sartu laburretik, mesedez horra. Iaz ikusten da. Casi más riesgo. Vale. Edo linka oso baldu? Itxon, Bizkaiko bertu elkarteko. Link hori zabaltzen dugu guztietara. link hau edo laburreko bat. Hau, eta jarri, arazorik baduzu beste link batekin, saiatu hemen. Bai. Vale. Ikusi ez da. Bidali WhatsAppera. Bai, behar dugula linka. Itxon, silencio jarriko da. Jone entzuten da?
Apa, Gabon, barnetegien parte hartu duzuen eta parte hartu ez duzuen gazte guzti hori, gazte eta esain gazte, jende guztientzako zabaldu dugu. Barnetegien edertu ibili gara, espero baino partaide gehiago egon dire, eta ariketa erronka ezberdinak planteatu duguz, online bidez, holan tokedalako, aurrez aurrekoa askoz gehiago gustutan jako, baina, bueno, holan tokau da, bai? Eta, orduan, ja, bertso barnetegiari edo niri tegi zelan ditu, amaire amoteko, bertso afari bategaz amaituko dugu, bai? Eta, hemen dekoguz, zagutzen duzu ez, ezta? Honintzen behita, eta etxaun lekuek, bai? Eta azteko beste barik ez dakit barbaiten, orduan itxiko txuet bere euren agurrak, bale? Gabon danori alako baten, kriston ardura bekogu, gaur gabekoa zer izango dan, entzetan hainbeste ordu. Ta zelan gauzak egiteko bebadiren hainbeste modu, afari bako bertso afaria, orain hasi behar dugu. Pantailas beste aldeko hori gubion partetik Gabon. Bai holango bertso afaririk ez da egon inoz ta inon. Honintzak esan dauen bezala moskeoa togu berton. Begiraleek ez deuskue eta guri afaririk emon. Begiraleak etorri dira, gaur begira egoteko, euren izenai momentu baten, ore edo egiteko. Zuri begira egonagatik etxauntza tarteka ederto, nora begira jarri behar dut, aurpegiak ikusteko. Mobila dozu begi parean ta hortxe geure erronka. Barnetegia egin dozu WhatsAppez eta txioka. Ta barnetegi bateri antza emon beharra bagota. Gero gauean gurasoeri hortzetako pasta bota. Bueno, agurrek hasi gara, betiko lez, eta, zan dabe moduan, bertso afari, ez teko afaritik, bertso saioa ditugu txegu, ez dakit afari irabazin barko dabe, ez dakit, zelan plantea dugu. Eta, bueno, jarraitzeko ofizio batera hasiko gara, bai? Eta, badakizun moduen, aurten ezin izan dugu aurrez aurreko barnetegirik, eta bai etxaun eta bai honintza, eure barnetegitan egon izen dire. Eta aukingo dabez garai aretako oroitzapen politek, ezein politek, eta orduan gure duguna da, zuei apurba eta gine ilusio ipinteko, eure oroitzapen gogoraraztea. Bai? Orduan, ia zer akordu dugu. Ume ginela kanpantxura joaten ginen adibidez. Eskola zaharra santa ibiltzen ginen hain jarrera librez. Gernikaraino 8 bat buelta 20 kilometro
orduan ezan mobilik eta horren behar izanik be. Naizta ez diren sasoi hartatik, udabarri gitxi joan, zelan ez euki kanpantxukadak, bakotxak bere gogoan, begiralerik etzan egoten, gabazetxera atoan, ta gurasoak etxean lotan, zainduta gauzelakoan. Bailo gitxitxu egiten gendun ta ezkendun pasetan txarto, Bizkaiosoko gazte piloa bertan baten ginelako. Atxakia zanara joatea guztiok bertzotarako. Bertzotan gitxi ikasi gendun ta beste guztian asko. Orduan guk be ezkendu ninon, arrisku asko ikusten, eta ez dakit orduko ezer, aldatu egingo neuken, naiz nostalgiaz oroitzapenak, joango jakuzan pusten, ze inuzente aier ginen, ta ze espabila urte. Astezinak dira guretzat dudabarik ordukoak, han egin gendun lagun kuadrilla orain dira betikoak. Naizta apaldu egin jakuzan arrezkeroztik gogoak, gazte espabilatuak ginen beraz zeuen modukoak. Naizta bizitzak joera daukan, buelta asko emoteko, naizta joera dugun bakotxak, bere bidetik joateko, barnetegiko oroitzapenak, alderdi gozo bat deko, beti eukiko dugu zeo zer, batera gogoratzeko. Bueno, etxe honek eta honitzape primeran paseuren, bere garaian, eta guk primeran paseo dugu, oin aurrez aurre ezin egon arren. Eta bueno, beste ofizitxu bat ipiniko txego, bai? Ia, kaso honetan, honitza izango da Euskalmeteko meteorologoa, bai? Eguraldi horri ikusten duena. Eta atzo, eguraldi paregabe oso ona iragarri zegoen, bai? Eta etxaunek hori entzun da, telebistan ikusita, bere lehen oporreguna aprobetxatu nahian, hondartzarako plana egin da, bai? Bere sombria eta guzti, hondartzara joan da. Eta, ara edu eta euria gueki behar. Bai? Kursoa amaituta, orain oporretan oinarte egon gara, moduko gorretan. Ta ustez eguraldi onazan horretan,
eguzkine iturrioz beti guzurretan, eguzkine iturrioz beti guzurretan. Zure oporraldia oraintxe hasia, eta euria antza zure desgrazia. Eguraldia dala daukat ikasia, nire izena bizenak bezain hasia. Nire izena bizenak bezain hasia. Gaurtik aurrera zure aginduei paso, berba emoten duzu, ustez ona oso. Baina zuk dinozunik ez da inoz jaso, ezaldien ostean jarrizu akaso, ezaldien ostean jarrizu akaso. Mundua zabala da, dakidanez behintzat nire iragarpena, dugu guztientzat, naiza eguraldi hau txarra dan zuretzat, euria ondo dator baserritarrentzat. Euria ondo dator baserritarrentzat. Kanpora Euskadi irrati eta ETV bada ganorateko zue eskasa aparta. ETV biranoa horrez da ezer falta, horko iragarlea surfista eidata. Horko iragarlea surfista eidata. ETV biranoa, orain dozu bota, berez ez daukat ezer, autu horren kontra. Baina mundu osoa, kontrako konplota, Andaluzia arte lainoa dagota. Andaluzia arte lainoa dagota. Trauma itzela dekot, gaindituko aldot hauze ondartzan tximista, batek ia jo nau. Ezin dut gehiago jasanta, ez gehiago kontau, gorbeiako hartzainape, gehiago igarten dau. Gorbeiako hartzainape, gehiago igarten dau. Nogaz egin dut banik, orain estropozu, tragedia aurpegi, ertzean dekozu. Inori ezin izteko gogoa jatortzu, ba urten lehiorata ikusiko dozu. Ba urten lehiorata ikusiko dozu. Emoten dugu hemen beste bela asmatuz, hemen be eurie dekogu. Eta, ariketa aldatuko dugu, bai? Eta bain, zuek, ibilizari erronka ezberdinek egiten, eta aste artean erronka zan, ela eta bukatzen diren hitzen, edo objektuen, argazkiek bidaltzea gure WhatsApp taldera, bai? Eta hor, makinatxu bete argazki bidali dozuez, eta hitz pilo bat aukeratu dugu, bai? Eta orduan, lehenengo honintzak eta gero txaunek, abanera bat osatu beharko dabe, guk emondako, zuek emondako, oin horrekaz, bai? Orduan, honintzatxiko da,
Ni men ondoan jarriko nizugu. Bai, horitzaz, lehenengo amongo dutut, claro. Arbela. Nun geratuko eta esan, nire gelako arbelan, aspaldi margosten eban, makina bat akuarela, Horrela. gero eskuan hartuta, arkatza eta papelan, sentimentuak idatziz, Logela. azaldu dodaz horrela, ikasgelaren aldean, Kandela. ederra baita logela, askatu sormena eta Mantela. piztu hiru lau kandela, olakoetan sobera, Dela. eduki oidot mantelan, norbera asetzeko uste edot, nik hori nahikoa dela. Bueno, ahora itxan, ia hori hobeto iten dudan. Ea, bai, itxan, zure lehenengoa, kamiseta. Oindala 10 urtekoa, Furgoneta. soinean dot kamiseta, beratxo hau aparkatu, Bizikleta. todalako furgoneta, oporretara noata, Maleta. atzean dot furgoneta, beteta topetaraino, umeen sortzi maleta, oporrak preparatzea, Brocheta. goi mailako ariketa, ailegatzen nazenean, Garrabaketa. jangoaz 8 kroketa, alferrikakoa ezalda, Beka. bertzo honen grabaketa, ezin dozuzuk atara, gai jartzaile baten beka. Bai, arrazoi dugu. Makotxak balio dugu, edo uste balio dugu nerako, ezta? Vale. Bueno, zerren dugu, parkatu, Konfinamentoak, ez uste honik egin. Bueno, ja beste ariketa bat egingo dugu, oi? Eta hau izango da honintzantzako bakarreko gaia. Bertso baten, patata osagaiarekin sortu ditzakezun plater guztiak aipatu behar du. Aldo zuzen, plater guztiak patata osagai moduan defina. Bai? Bertso bat. Ia, zenbat zaten dut. Patatak bota sartenerata, frijitu patxada lasaiz, edo tortilla bat egitea, ez da inorentzako gaiz. Baked potato jaten nebanik, beinola londo, beinola Edinburgon maiz, eta gerora baine patatak, amari aurpegi alaiz, ta igandetan beharrezkoak diramatuta notalaiz. Diramatuta notalaiz.
bueno, nik ez dakit zuek, baina nik 6 kontu doaz. Baina nire nabil gaur oso abil, orduen, igual ezin ziren 10, 8 edo 2. Baina, bueno, esan dut nahiko txu, ezta? Bertso baten ez da, arraza, esatea. Bale, eta oin txaunentzako beste ariketa bat, bai? Kasu honetan, ariketa ezberdin izango da. Berak hitz bat aukingo dago erdian, hori hitzari egin beharko dutxe berba, eta hitz hori da pantalla. Zuek pantalla horrean zauzire, min kamera baten aurrean, horregatik dago hain urdurik. Eta orduan, berak egin beharko duena da, puntu bakoitza, doinu ezberdin batean, egin eta hola, bertso bat osatu. Eta erdigunean, pantalla hitza, pantalla egin. Marroitu, ez da? Nik telelana ta olangoak itxi nahi bodaz aparte. Horrek eragin izan gabeta niregan nahikoa kalte. Beraz zaio hau amaitu eta amataixuek jotake. Amatau eta gero ez isetu, uda amaitzen da arte. Bueno, lindo, ez da? Ariketa oso gatza. Oso ondo. Bueno, eta amaitzeko, barnetegikoak eta beste gero, badakizunez, bingoa prestatu dugu, bai? Bingoan, normalan barnetegien egiten dugu abestiekin, kasu honetan, bertso saio batera ekarri dugu, bai? Eta zuek bidali atzuez bakoitzari bere zuen kartoia, eta zuen kartoian agertzen dira hitz batzuk, bai? Eta orduan orain belarriak ondo zabaldu, eta hitz hori entzuten dozuenean, tatxatu, bai? Eta ia nork irabazten dauen bingoa, bai? Bale, bertsolei libra ningo dabe, eta zuen laukitxoetan dauen hitz bat entzuterakoan. Eta YouTubeko txatien, alduzu esan, janok indoen bingo edo, bai? Edo lerroa, claro. Venga. Bertso bingora astera doa, gaur oztopoak oztopo. Ezingo dugu aurrerantzean, egin etxaun hemen poto. Foto egitea nire usteetan ezan batxarto egongo. Seguru horko askok ez dabela lehenengoan apuntauko ondo. Egia esan bi foliotan daukaguz guk berbak asko. Sorgina hasieran pentsado, burla dala niretzako. Sorgina ez da burla zuretzat, hori ez eixo esan ara. Sorgina ez da burla honintzat definizioa da bar. Claro, sorgina ipini dabe, gaurko herrimen zerrendan, baina hori da ona edo txarra, segun zelan esaten dan. Bakotxeak bere iritzia deko, ta guk geurea golpean. Zuek zeuenak jarri zeinkie hor YouTubeko txapean. Kasu hain guapo etorri eta zelan egin zuri gerra. Beti bezain atraktibo dago larra betzuko akerra.
Papatean gorritu egin, Azteizerdia jatort lodi. Baldakizue beti esaten deustela piropo hori. Beti piropo bardina izan da olintzaren errezeta. Berez nahiko gordea izan da besterik ez dakitetan. Baina gatozen ba euren gana ta esan daigun egia. Ez alda tristea etxean pasatu beharra barnetegia. Egia esan nahiko tristea, ez alda gaurko formula, hobe itzali YouTube eta piztu igual pelikula. Lehen esan dugu geu begon ginen, ta urasan anabasa. Iok kanpantxun egin genduzan berreun bat gau pasa. Ordutik ona oroitzapenak arakatu pausuz pausu. Kanpantxuka da aretan etxaun hori emon zentzan musu. Banik mosurik eneban emon aitortzen dodan bezala. Bizitza osoan mantendu izan dut nik distantzia soziala. Mozurik emon barik etxera joaten zinen orduan. Frare handi bat zinen gaztetan, txirrita zarran moduan. Bai bat kantatzen genduzan bertan, txirritan bertzo ugari. Mosua zerzan bezkenkian talan dela zaikuari. Ani beti mosuen eskean ibiltzen nintzen horrela. Horregatik irabazi zendunik baino lehen hau txapela. Bueno, baina bana badoguta ez dugu gehiago gura. Beste batzuri paseko zegu horren besteko ardura. Urteekaz avarizia pur bat irabazi eidot neupen. Besterik ez dut behar baina, igual bat hartuko neuken. Baina denborak aldatu dira, gaurko ikasleri begira. Guk kanpantxun txirritan berzoak ta oingo gaztek zumba. Egia esan amets handi bat da niretzako maitea. Zuk eta bideok egun batean zumba batera egitea. Baina nik beste amets bat dekot parkatu nintza maitea. Espaziontzi baten sartu oidan astronauta izatea. Astronauta oso urrutira joaten da bide lauan. Asko hobeto joaten bagara izan oraino piraguan. Ez dakit badala Ronaldo zuk esandako aukera. Ez ete ginen biokitoko ozeanoan batera. Titanic ikusi nebanetik, zenbat amet zenbat arte. Ozeanoan zugaz batera posikitoko nintzake. Baina irten bidean niretzat ez da horren atsegina. Otzitu eiten jatitxazoan sartuten badot nikoina. Baina moskeoa apur bat daukat emon deuskuen zerrendan. Etxaunzuk igual jakingo dozu suizuiz kristori zerdan. Tanik pentsetan eban honintzan modernatxua zinela.
Suiz, jantza bat ez alda bada egiten dana horrela. Jakin badakit baina galdera, hortxe borde egiteko. Plazer handia neukan etxaunzu, suizean ikusteko. Ni abianaz jantzan egiten horra nire autuan. Jente aurrean lotzatu egiten naze eta egiten do diskutuan. Bingo honetaz, sospetxetan beharko dugu guk hasi. Berba guztiak atara doguz, baino ez dau irabazi. Begiraleak zetorpe diren euren bingo, euren joko. Papel idatzi dabe eta eurek egin dabe podo. Falta direnak esango doguzko plabitan behar badan. Bat da kirola beste bat gaba, horretan hasiko algara. Garata eta ustez guk hemen ez doguz aupatu aitatu eta horrek nahi gabe bezaten doguz burua dogu beteta. Ez dakit nire memoria hau izango dugu normala, esango nenke faltateko, tan soilik oina falta dala. Keba oinanik esan dut lehen hau ez dugu utzik egingo. Jakin gura duguna da orain zeinek egin dauen bingo. Bueno, bingo egonda koste da, baina, sorionak Markel Navarrete. Bai, bera izen da lehenengoa bere hitz guztiak entzuten eta markatzen. Bai, orduan sorionak Markel. Eta, ja saioari amaiera moten joango gara, bai, eta hasi dugun moduan, amaierako agurreka zutxiko zaituet, plazer bat izan da, gartzaile eskase aukidozue, baina, bueno, bitxapeldun aukidogu aurrean, orduan, plazer bat, eta euren bertsoekin amaituko dugu, bai? Espero dugu barnetegi berri hau, formula berri hau guzteu izana, gu oso guztera gongola zuen erantzunegaz, eta hurrengoan espero dugu aurrez aurre berri hori egotea. Bale ba, ega, agur. Alkarri egin deutzagu gaur, besterik ez eta barre. Publikoa imaginau eta alkarreri arren. Naizta ezin dan amaitu inoz, erdi triste doaz arren. Ia balaster egoten garen, zuek eta gu aurrez aurre. Bai egon gura genduke, parean lehengo antzean. Emoziona zaiti esan barnetegia heltzean. Bardin baratzen, bardin lurrazkan edota zeuen etxean. Gogoratuko dozue eta 20 urte pasa